Energia komunitarioentzako oso garrantzitsua da holako hausnarketa bat eskualde mailan emotia, gu hastapenetan garelako eta gainera gure xediakin bat itzen dabelako, ez? Gure energia komunitateak eskualdean herriz herri sortu dira eta sortu dira batez be trantsizio energetikoan ekintzak, sentsibilizazioa eta jarduera zehatzak itxeko, ez? Interes orokorra defenditzeko eta zentzu horretan be bai, herritarrak antolatzeko, ez? Eta zentzu horretan guretako oso importantea da lankidetza publiko komunitarioan ideia hori gorpuzten dalako energia komunitate bakoitzean eta prozesu honetan be bai. Udal administrazioak darelako, eragile publikoak, gero enpresak, eragileak sozialak eta gero herritarrak erak be bai, ez? Eta zentzu horretan, babesten dugu horregatik. Argitzen prozesua guretako, interesgarria da, batez be, erronka eta dilema hori, ez, elkarrekin eragile ezberdinen artean, landuko dalako, eta gainera, herritarrak be bai kontuan hartuko ditualako. Gure nahixa bai da ez geratzea hausnarketan ero prozesuan, baizik eta hortik, ez, gomendio horrek ekintza zehatzak, bihurtzia eta gero hortako, ja, eragileok ardurak hartzeko, prest egotea be bai eta, konpromiso hori, jasotzea, garrantzitsu ikusten dugu.